WhatsApp komunikaziorako aplikazioen artean erabilienetakoa da, adin guztien artean gainera, baina gailu guztiekin gertatzen den moduan erabilera egoki bat eman behar zaio. Horri buruz hitz egingo digu gaur Julen Linazasorok. Arratsaldeon, Julen. Kaixo, arratsaldeon. Eta onget horri. Eskerrik asko. Beno, ez dut uste WhatsApp ezagutzen ez duen norbait egotea, baina badazpada, zer da WhatsApp? WhatsApp da mezuak bidali eta jasotzeko aplikazio bat, horretaz gain ere testuak, argazkiak, bideoak eta dokumentuak bidali daitezke. Eta oso erabilia da gure herrian, gehien bat lehenengoa izan zela, iritsi zen lehenengoa izan zelako, eta jendari aldatzea gustatzen zaiolako. Orduan WhatsApp lehenengoa iritsi zen, orduan mundu guztiak WhatsApp erabiltzen du egunerokotasunean lagunekin, familiarekin, lankideekin komunikatzeko. Eta nola funtzionatzen du? Zure telefonoarekin erlazionatua dago eta kontu bat sortu behar duzu, zure telefonoarekin erlazionatuako kontua, eta kontua sortzen dezunean zure kontaktuei mezuak bidaltzeko aukera daukazu. Beti WhatsAppek zure kontaktuak hartzen ditu zure agendatik, telefonoko agendatik, eta orduan zuk ikusi dezakezu WhatsAppen nortzuk daukaten WhatsApp eta nortzoi aukera daukazun mezuak bidaltzeko. Baina telefonoaz gain ere beste gailu ezberdinetan erabili daiteke. WhatsApp enpresak, orain Facebookek erosi zuen orain dela gutxi, egin zuena zen mezuak bidaltzea erresteko, aukera eman ordenagailuetan jartzeko, beste tabletan jartzeko, horrela idazteko erresagoa delako. Orduan, onurak edo gauza onak dakar gure bizitzara. WhatsApp bezalako aplikazioek oso onura handia dakate, ze informazioa zabaldu dezakegu oso azkar, komunikatu gaitezke oso azkar urri dagoen dauden pertsonekin, baina aldi berean ere oso ondo erabiltzen ez badugu arriskuak izan ditzakegu, eta horri burutzen dugu gaur ere. Ze adibidez, nik zuri konfiantzan bidaltzen dizudan gauza bat, nik jakin behar dut mundu guztian zabaldu daitekela 5 minutan. Nik zuri bidaltzen dizut, baina agian zuk beste bat bidaltzen diozu, edo zu jartzen duzu bidali dizudana Facebooken, Instagramen, beste sare sozial batean, eta hori oso azkar zabaltzen da. Orduan kontu zibili behar dugu bidaltzen ditugun gauzekin. Eta gainera, bidaltzen ditugun gauzak idatzia gelditzen dira. Norbait iraintzen badegu hori idatzia gelditzen da, eta norbait iraintza delitua da. Norbaitei buruzkaizkitze egiten badegu hori idatzita gelditzen da. Eta hori ere gero gure kontra erabili daiteke. Orduan, gauza horiek argi uki behar ditugu, dena idatzita gelditzen dela eta edozinik ikusi ditzazkela. Bai, azkenean erraztasun hori hain garrantzitsuena bihurtu dena gure egunerokotasunean gure kontra jokatu dezake. Hori da. Hori da. Eta ze nolako kasuak ikusten dira, adibidez? Orain aipatu dituzu batzuk, baina. Adibidez, baita ere horren inguruan, norbaitek ez badu nahi zuk mezuak bidaltzea eta zuk mezuak bidaltzen jarraitzen badezu, hori jazarpena da. Orduan, norbaitek gelditzeko esaten badizu, ez diozu gehiago idatzi behar. Orduan, horrelako gauzuak ematen dira, beste norbaitek mezuak bidaltzen dizkiola, eta besteak esan diola gelditzeko, ez dira gelditzen, eta jazarpen kasuak asko egoten dira, eta WhatsAppen bidezko konbertsazioak froga bezala biltzen dira, gauza horiek ikusteko egia dela, bezua bidaltzen egon dela, eta ez dela gelditzen, eta jarraitzen dula, eta egunero bidaltzen. Bueno, gutxienez, hori idatzita gelditzen denez ez, erregistro hori... Hori da. Baita ere, oso arriskutsua da argazki intimoak eta bideo intimoak bidaltzea. Nik adibidez zuri bidaltzea dizkizut, baina zuk ere zabaltzen badituzu, baina mundu guztiak ikusten ditu. Eta baita ere, adin txikikoen argazki bat eukitzea edo bideo eukitzea, intimoa dena edo bideozio dena, delitua da, pornografia infantileko delitua. Orduan, hori ere jasotzen dugunean, batez ere adin txikikoek bitzen direnean behaien artean argazkiak bidaltzen eta bideoak bidaltzen, hori jakin behar dute hori jasotzen dutenean borratu behar dutela, ze delitua da izatea beste norbaiten biluzik dagoen argazkia. Naiz eta zu ere adin txikikoa izan, beste norbaiten abaldin baduzu. Bai, ze berdin diozu zenbat urte dituzun, argazkia o bideoa hor dago. Orduan hori, jasotzen baldin baduzu, ze azkenean zu ezara horren arduraduna jasotzen baldin baduzu, ezabatu behar da. Ezabatu behar da, eta gaina behaztari esan nahizu, zari zara bidaltzen, hau delitua da, kontuz bidaltzen dezunarekin, borratu ezazu zure telefonotik ere, horren besteak ere borratzeko. Bueno, eta hau esaten dugu eta agian batzuk pentsatu dezakete, bueno, baina hori normalean ez da gertatzen.
Hori asko gertatzen da. Vale. Bai adin txikikoen artean, bai helduen artean. Orain dela hilabete batzuk egon zen inkesta bat, Estatu Batuetako pediatria institutuak egina, eta Espainia datatzen zen, ehuneko 58ak bidaltzen dituela horrelako argazkiak, eta jasotzen dituela horrelako argazkiak. Erdia baino gehiago, hori helduen artean. Eta orduan adin txikikoen artean azkenean ez daudela guztiz ezituta oraindik ez burua... Nik tailerrak ematen ditudanean ikastetxeetan, hau esaten dudanean, inorrek mundu esaten du ez duela ezer bidali, baina gero kalderak etortzen dira, eta zuri bidali badizute, eta zurea baldin badira argazkiak, eta ez dakiz zer, orduan ja hor ikusten da, bai joera dakatela bidaltzeko eta jasotzeko. Gehiago jasotzeko bidaltzeko baino. Eta kasu horietan, egoera horietara ez ailegatzeko zer egin behar da? Gazteei esan, argazki bat ez dagoela salbu telefonoan. Eta norbaiteri bidaltzen badizun ez da zure bikotea izan momentu horretan, erlazioak bukatzen dira, eta bikoteak askotan ere, erlazioa bukatzen dena sartu egiten dira, eta horrelako argazkiak bidaltzen dituzte, edo bere lagunei, edo interneten jartzen dituzte, edo agian nahi gabe bidaltzen dituzte, edo zuk nahi gabe zure telefonotik bidaltzen dituzu. Eta zure telefonotik ateratzeko ere, aukera modu asko daude, wifi publiko batean kontatzen bazara, faltsoa baldin bada zure argazkiak atera daitezke eta zure datuak, telefonoa infektatzen bada, modu asko daude. Wifi publiko batean, mezuak irakurri daitezke edo nola... Wifi publikoetara konektatzea ez da gomendatzen. Zergatik, ez dagoelako modurik jakiteko wifi publiko hori benetazkoa den edo gaizkile batek sortu duen. Eta gaizki batek sortu, nik juten bana adibidez Iruñako plazara, ez dakit, Gaztelu plazara, eta jartzen badet, ordenagailutik sortzen badet wifi bat deitzen dela Gaztelu plaza, horretara konektatzen diren guztiek, egiten duten guztian nik ikusi dezaket. Eta gaina, jakituria baldin badaukat, horien telefonetara sartu naiteke, eta daukaten gauza guztiak ikusi eta hartu. Horregatik ez da komendatzen wifi publikoetan konektatzea. Ez bakarrik WhatsAppean, baizik eta... Ezer egiteko. Ezer egiteko, beharren bat baldin badakazu, orduan ez bidali ez, kontratuan zaude bitartean ez bidali ezer pertsonala, ez egin erosketetarik, ez sartu sare sozialetan, bakarri begiratu behar duzuan interneten edo kontsulta egin eta jazta. Eta mezuei dagokienez ez bakarrik argazkiak, baizik eta hori beste nolako edukiak, hori ere kontu zibili behar da zer kontatzen duzun WhatsAppez edo... Bai, ze hori esan dugun bezala idatzita gelditzen da. Eta gero mezu hori beste leku batean edo pertsona beste bati bidaltzeko aukera dauka ere. Bitu ze Ainuak ze bidali didan eta bidaltzen diozu beste bati eta besteak ikusten duzuk bidali dezuna. Eta baita ere argazkiak eta daitezke pantailan dagoenari eta orduan gauza horiekin kontu zibili behar gara. Baita ere, gauza bat ere, WhatsAppek ematen digun azkartasun edo momentuan hitz egiteko aukera hori ere gura aurka bihurtzen ari da. Ze mundu guztiak uste du mezuei momentuan erantzun behar zaiela, baina ez dago horrelako beharrik, zu lasai bizitzen zaitezke, ez dago inongo legerik zaten duena momentuan erantzun behar dela. Eta zuk ere lasai bizi zaitezkenez, besteak ere lasai bizi daitezke. Orduan, zuk norbaitei behaltzen badiozu mezu bat, ez badizu erantzuten, lasai egon, ze agian ezin du momentu horretan, agian telefonoa ez dauka eskura, edo agian ez dauka gogorik momentu horretan erantzuteko, eta zu ez diozu behartu behar. Eta bikoteekin ere. Bikoteak ez dira gure esklauak, ez gaude gure menpe 24 orduak. Orduan, lasai egon behar gara gauza horiekin. Bai, eta badago jendea, eremu pertsonalera eramaten duena... Bai, eta badaude erlazio asko, bukatzen dira edo arazo handiak dituztela gauza horietatik, ze ez diazu erantzun, eta gaina WhatsAppen badago aukera ikusteko noiz irakurri dezun, edo linean zaude edo ez, ze konektatu bat zinen, eta ez diazu erantzun, eta zer ari zinen egiten, eta ez dakitzen... Orduan, kontrol hori ere arriskutsua da. Bai, azkenean, bagian begiratu dut, baina beste gauza batetan nago, edo beste batekin hitz egiten ari da, beste gauza bat, edo bideo bat ikusten ari da, edo piztuta utzi du eta beste gauza bat egiten ari da. Bai, ze hori ere, azkartasun hori eta ematen duela beti disponible egon behar zaren hori, batzutan ere kalean zaudenean, badago jendea itxasita bere telefonoari. Bai, eta hori errespeto falta da ere, norbaitekin hitz egiten ari bazara, eta iruditzen maizutea zu ari bazara erantzuten eta bestea hori itxoiten ari bada, hori errespeto falta handia da. Ze beste arrisku, ze gaia zabala da, ez? Bai,
Baita ere, esan duguna, irainak eta mehatxuak oso izkoak dira. Orduan, jakin behar dugu ere, WhatsApp erabiltzen dugunean, aukera dugula jendea blokeatzeko, jendea isilarazteko, edo jendea salatzeko. WhatsAppen ere badago aukera jendea salatzeko. Orduan, ikusten badezu norbait ari dela gauza itxusiak esaten, edo irainak edo mehatxuak, aukera dakazu hiru gauza horiek egiteko. Blokeatu, isilarazi eta salatu. Eta WhatsApp ikusten badu, benetan horrelako gauzak egiten nahi dela, kontuak kentzeko aukera dauka. Eta ez da izan behar lotxarik hori egiteko? Ez. Zuk blokeatzen badezu, behak ezin dizu ezer idatzi. Eta gero, telefono zer deitzen badizu, eta telefonozko mezuak ere bidaltzen badizkizu, telefonoek ere badakate aukera zenbakiak blokeatzeko eta kontaktuak blokeatzeko. Duan, WhatsAppaz gain, telefonotik ere blokeatu daiteke. Ez bidaltzeko ez da ere beste modu batetik mezuak edo ez deitzeko ere. Eta norbait hori egitera llegatzen baldin bada, norbait blokeatzera, azkenean da, besteak hori eragin duelako ez izateko. Eta beti dago aukera ere desblokeatzeko, blokeoak entzeko aukera ere badago. Orduan horri egiteko beldurrik ez izan, norbait horrela jokatzen badu, blokeatu eta kitxo. Bai. Eta, hori norbanakoen artean, baina gero taldeak ere existitzen dira. Hori da. Eta taldeen inguruan ere, jendeak orain hasi gara pixka bat hobeto erabiltzen, baina oso gaizki erabiltzen dira taldeak. Ze taldeak sortzen dira gai baten inguruan hitz egiteko edo gauza bat egiteko. Orduan taldeetan ez da komeni beste gauzen inguruan hitz egitea, gai zentrala ez dena. Eta baita ere ez dugu gauza guztietan erantzun behar. Norbaitek kaixo esaten badu, 50 pertsona baldin bagaude taldean, eta 50 kaixo esaten badegu, 50 notifikazioa jausoko ditugu, pin. Eta hori oso nekagarria izan daiteke, eta oso astuna. Orduan, bakarrik gauza positiboak esan behar ditugunean, edo aportatu behar ditugunean, benetaz gauza konkratu behar ditugunean, hitz egitea komendatzen da. Ez txorakeriak esateko, zegian zuri gauza bate farregarria delo, polita dela irutzen zaizu, baina beste ez. Eta horrelako gauzak jasotzea ere ez da oso polita. Ez zaizkizu gustatzen horrelako gauza jasotzea, eta zuri farregarria dela irutzen bazaizu, azkena ez duzu, hau ze astuna den, beti berdin. Bai, edo lanpetuta baldin bazaude eta etengabe... Bai, horre ere, aukera dago WhatsAppeko taldeetan notifikazioak isilaraztea. Orduan, zuk ez dezu entzun notifikazio bat norbaitek mezu bat bidaltzen duen bakoitzean. Taldera sartzen zarenean ikusiko duzu ez dakit zenbat notifikazio dituzula, baina ez dituzu entzungo. Bai, hori hobeto da, bestela mundu guztia beti dago pin, horrelako soinuekin, eta horrek ez du usten ez lan egiten, ez konzentratzen, ez lasai bizitzen, ez da ere. Eta orduak ere kontutan hartu behar da, ze azkenean 15 edo 10 pertsoneko talde batean agian bat ordu txikietan esnatuta dago eta... Claro, hori ja errespetoa da, jakitea, beti smartphonea erabiltzerakoan, jakin behar dugu norbaiteri deitzen ez diogunean, ez badiogu 10-etatik aurrera, zegatik bidaliko dizkiogu mezuak 10-etatik aurrera. Jendeare utzi behar dugu deskantzatzen. Orduan, itxoen urrengo urtea, edo email bat bidali, emaila ematen dula ez dela hain momentuan irakurriko. Ze WhatsAppa nola jende guztiako hori daukan momentuan erantzuteko, beti hasten daia behiratzen WhatsAppa bidali dira, orduan ikuten da telefonora, ikusten da. Beti ere komeni da, 10-etetik aurrera telefona ustea leku batean, eta zu lo egitea lasai, eta ez ikustea. Bai, gainera esaten dute pantaiak ere begietarako logureak kentzen duela, ez? Bai, gero, eske horren inguruan ere zurrumurro asko daude, eta egia ez diren gauza asko daude, informazio asko pasatzen da WhatsAppen inguruan, WhatsAppen bidez ere, eta nik hori irakurri nuen, gero beste mediku bati irakurri nion, eta horrek esaten zuen ez dela hain arriskutsua dena begientzako beti ilunpetan egotea dela. Naiz eta zu beti pantailakin zauden, egunean 2 ordu edo 3 ordu argi normalarekin egoten bazara, orduan horrek ez daukala hainbesteko arriskurik, orduan bai esaten dutena arriskutsua ez, baina logurak kentzen duela, hori bai esaten dute. Logi baino lehen pantaila begiratzea, edozein pantaila, bai ordenagailoa, bai telefonoa, hori bai esaten dute, baina hori ere taldeetan beste gauza bat zurrumurroak zabaltzen direnean ez dugu parte hartu behar, eta zehatu behar gara zurrumurroak mozten. Eta ere bakoitza bere irizpideak izatea. Taldeetan gauza bat esaten bada, ez du esan nahi egia dela, zure irizpide propioa izan behar dezu.
Eta orduan zuk zure iritzia, zu mundu guztiari ez bazaio gustatzen ez dakin hor, zu ez tezu berdin egingo. Zuri gustatzen bazaizu, ondo erortzen bazaizu, zuk esango zu, niri ondo erortzen zait, zure irizpidea jarraitu behar dezulako. Baina hori, talde presioak ere asko jokatzen du WhatsAppen eta horrelako aplikazioetan. Bai, eta azkenean da guztia, esan duzuna hori, da erraztasun hori, azkartasun hori, jende guztia iritzia ematen, emantzu zurea, baina... Claro, eta gaina ematen duzu besteekin ados ez bazaude, besteak zure kontra jarriko direla. Orduan hor ere taldeetan, batez ere guraso taldeetan, ze guraso taldeak WhatsAppen oso arriskutsuak izan daitezke. Bai, ze WhatsAppeko nik ikusi ditu guraso talde asko, jendeak erabiltzen dituztela irakasleekin sartzeko, edo beste gurasoekin sartzeko, edo ikasleen etxeko lana zeintzuk diren jakiteko, orduan ikaslei ardura kentzen zaie, eta gurasoek hartzen duten ardura etxeko lana zeintzuk diren jakiteko. Orduan, kontu zibili behar gara gauza horiekin, eta aurrei utzi behar diegu baien ardurak hartzen, eta guk irakasleekin arazoa baldin baditugu, irakasleekin hitz egitera joan beharko gara beraien ikuspuntua ikusteko. Eta ez hasi taldean bestei buruz gaizki hitz egiten, ze ez dugu ezer lortzen horrekin, bakarrik giro txarra sortzea. Bai, azkenean ez da jarri behar lehentasun moduan WhatsApp-ezeko elkarrizketa bat, baizik eta pertsonan, ez? Bai, hori da. Eta batez ere gauzak benetan jakin nahi dituzuenean. Orduan, ni gauzak arazoa bat bali badaukat, ez dut WhatsAppeko taldean galdetuko, jungo naiz pertsonaren gana eta berarekin hitz egingo, baina hori da sentido komun deitzen dena. Baina jendea erabiltzen du WhatsApp bat gauza guztietarako. Bai, eta azkenean erreminta bat da, baina hori ez errealitatea, ez da... Bai, errealitateare bihurtzen da gure errealitatea, baina ondo erabili behar dugu. Hori hor dago, baina jakin behar dugu ondo erabiltzen. Ez dela ikusi ditugun gauza guztiak ere gertatu daitezke. Bai. Taldeen artean gauza gehiago eman daitezke? Ez, gutxi, gehien ematen diela da zurrumurruak, gaizki esakabela eta beste inguruan, horrelako gauzako gauzaiek gelditu behar dira. Hori da gehien gertatzen dela taldeetan, edo jende asuna dagoela, edo jendea hasten dela hitz egiten beste batekin zuzenean taldean, baina taldea ez da hitz egiteko zu beste batekin zuzenean, zu beste batekin hitz egiten badezu, WhatsAppen bidez, baina taldetik kanpo egin behar duzu. Zer bezala konbertsazio guzti horiek talde barruan, jende guztiak gelditzen da, baina zer izan egiten. Guztiek irakurtzen ari gara. Eta taldeekin kontuz ere, jendea hasten bada, besteak gehitzen taldera, azkenan ez dakizu norekin ari zaren zure gauzak banatzen. Eta norki irakurtzen dituen. Eta baita ere, delitua da beste norbait taldera gehitzea bere baimena gabe. Bere informazio pribatua izara ematen, bere telefono zenbakia, bere argazkia, eta hori bere baimena gabe ezin da egin, delitua da. Orduan, pertsona horrek salatu nahi baldin badu norbait, taldeko norbait edo administratzailea egin dezake. Kasu horiek eman dira, adibidez bizilagunen taldeetan, administratzaileak bizilagun guztiak sartzen ditunean, egon dira kasu batzuk, jendea sartu egin dela, zuelako nahi beste guztiek bere telefono zenbakia izatea eta bere argazkia ikustea, orduan salatu egin ditu. Hori ematen da. Kontutan hartu beharrekoa. Eta baita ere, delitua da, beste norbaiten argazkia bidaltzea bere baimena gabe. Eta beste baten datu pribatuak bidaltzea bere baimena gabe. Edozein argazki, beste pertsona. Edozein argazki. Nik ez zergatik behar behar zure argazkia zure baimena izan gabe. Eta mundu guztiak, batez ere, taldetan edo gaudenean, kalean, lagunekin, ateratzen dugu argazkia, eta bidaltzen ditu argazki guztiak, edo igualtzen ditugu Instagramea, edo Facebookea, edo beste guztien baimenik gabe. Eta hori ezin da egin, hori delitua da ere. Sare sozialetan ere beste pertsona baten hori nahiz eta zu ere agertu, igotzen baldin baduzu hori ere delitua da. Bai, zu ezin duzu beste baten irudia banatu bere baimenik gabe. Eta WhatsApp ere sare sozial bat da, eta YouTube ere sare sozial bat da, eta Skype ere sare sozial bat da. Dena dia sare sozialak orain. Nahiz eta pribatuak izan, berdin du. Baina pribatua zer da? Bai. Adibidez, WhatsAppen, ni beste batekin hitz egiten dut, baina nik argazkia beste askori bidaltzeko aukera daukat. Eta taldean baldin badago, taldean 50 pertsona baldin badaude, pribatua ez da, ja bidaltzen ari zara argazkia. Bai, eta wifi publiko bat ere konektatzen baldin bazara. Orduan ja.
Orduan, hori, talde ezberdinak sortu daitezke gurasoen artean, bizilagunen artean, adin txikikoen artean. Lagunen artean, bai. Eta adin txikikoei dagokienez, ba dago adin minimo bat. Bai. WhatsAppen erabilpen baldintzetan jartzen du oso argi erabiltzeko 13 urte izan behar dituzula. Osea, 13 urte baino gazteago baldin bazara, ezin duzu WhatsApp erabili. Zergatik? Ze mundu guztia zurekin kontatuan jarri daitekeelako, eta hori oso arriskutsua da. 10 urteko haur batekin kontaktuan jartzeko aukera egotea hain errez, eta bideoak bidaltzeko aukera egotea, eta argazkiak bidaltzeko aukera egotea. Orduan horregatik 13 urte baino gehiago izan barituzu erabiltzeko. Eta delitua da ere, orduan, 13 urtetik berago. Delitu bezala ez da kontatzen, baino ezin da erabili. Baina gero ez dute, claro, hori jartzen dute baldintzetan beraien babesteko baien burua, baina gero ez dute zer egiten ikusten dutenean 13 urte baino gutxiago norbaite daukaela. Baina baita ere zaila da, esatea. Gainera, hau, erlazio handia dauka ere, zein da adin egokia mobil bat izateko edo tablet bat edo ezberdina da ere? Desberdina da. Mugikorra izateko, smartphonea izateko, gomendatzen da 16 urte. Baina nola depresioak eragin da eta mundu guztiak aurrei gazteagoak direnean erosten dietelako, adina 13-14 urtera hasten da jeisten, baina normalean, hoberena 16 urtekin erostea da. Gero, 13 urte baino gutxiago ja fijo ezetz. Baina hortik aurrera aukera dago. Tableta desberdina dira, tableta txikiak direnetik erabili daitezke, baina tableten inguruan ere, gomendatzen dena da, tableta ez izatea aurrena, baizik eta familiarena, eta aurrak ere erabiltzea. Orduan ja errezagoa da, araua jartzea, denborak, aplikazioak kontrolatzea, ze guztiena da. Gainera, tabletei dagokienez, ikasi dezakete tabletarekin eta guzti hori, baina gainera telefono zenbaki batera erlazionatuta egon behar da, ez? Hori WhatsApp erabiltzeko telefono zenbaki batera erlazionatuta egon behar da. Eta kontratu batera edo txartela edo bakoitza daukana. Labur bilduz, ze aholku emango zenuke? WhatsApp erabiltzeko ere ezarpenetan aukera desberdina daude. Eta jendeak ez ditu ikusten. Ezarpenetan aukera bat dago pribatutasunean erabakitzeko nork ikusi dezakeen konektatzeko azkeneko ordua zen izan den. Konektatua egon zaren azkeneko ordua zen izan zen. Bestela oso kontrola handia ematen da. Atzo egon ziren 3 WhatsAppen, norek iritzaitan zinen 3 WhatsAppen, goizeko 3. Orduan, gauza horiek ere ekiditeko, hori ere kendu daiteke, nork ikusi dezakeen konturaz egon zaren azkeneko momentua. Baita ere, aukera dakazu ezartzeko zeinek ikusi ditzazkeen zure egoerak eta zure argazkiak. Zuk egoeretan jartituzun argazkiak mundu guztiak ikusitzazke, zure kontaktu guztiak ikusteko aukera daukate. Horren hor kontu zibili bar dugu ze jartzen dugunarekin. Zagian zu jartzen duzu zer farregarri dutzen zaizun momentu batean, baina farregarria da zure lagunentzako. Agian zure gurasok ikusten badute, zure lankidek, nagusiak bezero ikusten badute, ez da farregarria. Eta norbaitek ere izan dezakela zure telefonoa eta zuk berarena ez? Baita ere, ezarpenetan aukera dago jartzeko bakarrik kontaktuek ikusteko edo mundu guztiak ikusteko. Eta norbaitek zure telefona baldin badauka, ikusten duzu jartzen dezuna, ikusteko aukera kasu jartzen dezuna. Baita ere, ezarpenetan aukera dago kentzeko irakurketa baieztapena. Batik urdin horiek. Horrela besteak ez jakiteko noiz irakurri dezun, bestela hor dator ja presioa. Eta irakurri dezu eta ez dezu erantzun, zerrik ez dezu erantzun, ez dakiz zer. Eta hori ere ez da bizitzeko modua. Jende askok ez dakiz zer egin, ze irakurtzen badu, presioa dauka erantzun behar duela, baina agian ez dakiz zer erantzun, ez du erabaki. Galdera bat egin diote eta ez du erabaki zer egin nahi duen oraindikan. Eta hori ere azaldu aldela, aizu, barkatu baina horrela ezin dut bizi, zu ez da utzi nazazu pakean pixka bat. Ze kontrola ez da ona, inoiz. Orduan hori ere kontrolatu daiteke. Baita ere, kontuan duki behar dugu WhatsApp web. WhatsApp web da lehenago ikuste dugun aukera WhatsApp erabiltzeko ordenagailu batean, navegadore batean. Orduan,
kontutan eduki behar dugu, eta noizean behin behiratu behar dugu, WhatsAppen web aktibatuta dagoen edo ez. Ze badago jende asko erabiltzen duela, besteak kontrolatzeko. Besteen telefonoa hartzen dute, beraien ordenagailuan jartzen dute ikusteko bestaren WhatsAppa, eta besteak egiten duen guztia ikusten dute beraiek beraien ordenagailuan. Orduan, ezarpenetan, ikusi behar dugu WhatsApp web aktibatuta dagoen edo ez. Eta aktibatuta baldin badago, aukera dago izteko sesio guztia. Hori oso riskutsua izan daiteke, ze jendea oso kotila da. Bai. Eta oso kontrolatzailea. Eta baita ere, komeni da segurtasun kopiak egitera. WhatsAppen dituzun hizketa guztiak, komunikazio guztiak, chat guztiak, argazkiak, bideoak, gauza guzti horien kopiak egitera. Bai, norbait iraintzen baldin badizu edo... Bai, edo telefonoa galtzen bazaizu errekuperatzeko, edo telefonoa izorratzen bazaizu errekuperatzeko. Ez galtzeko, telefono saldatzen dezunean ere ez galtzeko dituzun chat guztiak, gauzaile guztiak horietako ere, komeni da segurtasun kopiak egitea. Bueno, gutxienez, arriskuak izan arren, WhatsAppek ere badaki hori eta kontutan hartzen du, ez? Hori da, bai. Zuk salatzen badituzu, orduan WhatsAppek begiratzen du benetan horrelako gauzak. Eta orduan hor, ikusten da konbertsazioa benetan pribatua dien edo ez. Ze aukera baldin badakate ikusteko benetan edo spama bidaltzen ari direla, edo entzan ari direla, esan nahi du aukera dakatela konbertsazioak ikusteko. Baita ere, horren inguruan ere, kontuz ibili behar da WhatsAppen bidez ez bidaltzeko pasahitzik eta erabiltzaile izenik. Ez da komeni, ze hori bukatu dezakete edozein lekutan. Edo bankuko informazioa. Hori da, WhatsAppen bidean ez. Horrelako informazioa beti dokumentu batean kontraseina batekin babestuta. Eta hori ja, dokumentu hori ja, WhatsAppen bidean badezu bidali, baina dokumentua kontraseina batekin babestuta. Nana ez da, karneta DNI ez. Ez, eta argazkia gutxiago. DNIaren argazkia gutxiago, ze horrekin ere supplantazioa egin daiteke, pertsonalidade supplantazioa, hori arriskutsua da. Nire bezer batek esan zian bere anaiari ez dakin hundikan atea zirela karretako kopia bat, eta bere izenan irakizuela kontu korrente bat banku batean, online, eta mikrokredituak eskatzen arasi zela, eta bain 8.000 euro sortituela. Bai, orduan hori nanarengatik, orduan kontuz gauza horiek ez dira komeni bidaltzea inoiz. Ez da txantxa. Ez da txantxa, ez. Eta baita ere kontuz bidaltzitugun kateekin. Osea, jakin behar dugu, guk beste norbaiteri informazio bidaltzen diogunean egia dela. Eta ez badakigu egia den edo ez diogu bidali behar, ze kontaktu guztiak arriskoan jartzen dituzu. Badaude kate asko, bidali 10 pertsonari eta ez dakiz zer bakizer, eta gero link bat daukate, eta linka sakatzerakoan birusa gehizen dugu, edo horrelako gauzak. Edo begiratu ze ondo Mercadona kupoi bat akala 50 euro iraziko dituzula. Eta gezurra da, eta nahi duena da zure datuak, gero informazio bidaltzeko edo birusak bidaltzeko horrelako gauzak egiteko. Orduan, beti baieztatu behar dugu, bidaltzen dugun informazioa egia den edo ez. Baina linkara ez da ez eman, ez hori ikusteko. Bai, baina zuri kontatu batek bidaltzen badizu zeo zer, zu fiatu egiten zara. Eta orduan, ematen diozu linkari. Orduan horregatik ez ditugu bidali behar, ze konfiatzen dugulako gure kontatuetan. Eta baita ere, WhatsAppen bidez bidaltzen diren aplikazioak ere ez da komeni jistea. Esaten baduten norbaitek, ikusi ze aplikazio polita esakiz zer, eta link bat. Eta link batetik jetxi behar diren aplikazio guztiak ez dira komeni jartzea. Beti denda ofizialetatik jetxi behar diren aplikazio guztiak. Ez dakizulako nondik datorren. Hori da. Mila esker, Julen. Ez horregatik zuei. Ikusi dezakegu informazio gehiago zure webgunean, ez? Bai, www.maxsonrisas.es webgunean badago leku bat deitzen dela aholkuak, eta hor badaude familientzako aholkuak, smartphoneak erabiltzeko aholkuak, sare sozialak erabiltzeko aholkuak, babesteko aholkuak, gauza guztiak egiteko informazio asko dago. Bai, azkenean esan dugun moduan oso gai zabala delako. Hori da. Eta euskeraz, gazteleraz? Bi hizkuntzetan dago, euskaraz eta gazteleraz. Primeran eta jarraituko dugu beste batetan kontu ezberdinekin. Eskerrik asko. Hurrengora arte. Agur.